kantu honekin amodio gorroto harreman bat izan dut, baina kantu honek ate asko ireki dizkit, eta eraman nau leku batera behar bada bestela iritsiko ez nintzana, eta oso eskertuta. Eta pizkat behar bada denborarekin zure buruaren alde guztiak onartzen zoazen enean eta integratzen zoazen enean, hauek ere errezago enkajatzen dute, ezta? Baina egia da kantu batzuk hobeto zahartzen zaizkizula barruan, eta oraindik ere ikutzen zaituztela. Ilargia kantatzeko, pizkat egin behar dut ariketa bat, ezta? Jarri behar naiz, garai bateko einautaren larruan, edo imaginatu behar dut, baina lortzen dut. Ez da kantu bat gaur egun ere emoziotan ikutzen nagoena, baina maitasuna handiarekin eta eskertza handiarekin kantatzen dut kantua. Nire sortzeko modu hori da, lokalera egunero joaten naiz, mikrofonoa grabatzen uzten dut, eta saiatzen naiz gehiegi ez pentsatzen eta hotsari libre uzten, ezta? Eta hor, berak, ez dakit nola esan da, sensazio arraro bat, ez? Gauean erdi ametxetan zaudeneko momentu konstiente-inkonstiente arteko oreka arraro edo lauso horretan bezala, ezta? Eta eramaten hau lekuetara uzten diot, eta kantatzeak barrua sendatzen dit. Barrua ordenatu egiten dit. Eta orduan nik uste dut bilaketa horri ekiten dio dela ahotsarekin, ezta? Eta bidaia ederra izaten ari da. Nik uste dut, iparraldean ez, baina hemen hegoaldean edaten dugula askotan tradizio espainoletik, ezta? Zoritxarrez kontu hauetan. Eta ikusten dela sortzailea poteregunetatik, pizkat etxaila balitz bezala, ezta? Eta niri zentzu horretan estatu frantsesaren pentsaera gehiago gustatzen zait, sorkuntza, kultura da estatu politika. Eta dago bestelako ideologia edo sensibilitate politikoen gainetik. Eta horretarako jartzen dira politikak eta jartzen da dirua eta jartzen dira baliabideak, ez? Kulturarentzako, sortzaileen eskura, ez da? Niri modelo hori gehiago gustatzen zait, eta zoritxarrez Euskal Herrian hortiko zurruti gaude oraindik. Anekdota bat kontatzeagatik, ekoizle hau Bruce Springsteenen laguna da. Eta nik ideiak eta botan izkion, eta seginen idei horiek lantzen eta bar, eta Bruce Springsteen joan omen zan, egun batean bere etxera, bazkaltzera, eta ekoizle honek, nire ideiak eta nire kantuak jarri zizkion entzuteko Bruce Springsteeni, beraz, bera izan da ideia, oraindik bukatu gabeko ideia horien lehengo entzulea, pentsa. Eta feedbacka iritsi zaizu? Oso, Bruceantza, Euskal Herria eta hemengo kontuak asko interesatzen zaizkio, berbadorraitik ere jarri zizkion, ez? Eta, feedback ona iritsi zitzaidan, eta, posa eman zidan. Kolaborazioen langa oso goian ari zara jartzen. Hortara ez dut uste iritsiko denik, ez? Anekdotan gelditu dela uste du, baina, anekdota kurioso polita dela uste du.